Noizbait galdetu diozu zure buruari nola funtzionatzen duten errepideetako radarrek? Errepideetako radarrek egiten dutena da argazki bat atera ezarritako abiadura pasatzen baduzu autorekin, baina nola funtzionatzen dute benetan? Zeren gainera bi radar mota nagusi daude. Lehenengoak Doppler motatakoak erradio ondak eta haien arteko maiztasuna erabiltzen dute Dopplerren formula erabiliz eta horrela jakin daiteke autoaren abiadura. Hala ere, prozesu hau oso konplexua da azaltzeko, orduan bagoaz bigarren motara. Tarte radarrak modu asko sinpleago batean funtzionatzen dute. Honetarako, radarrak auto batean bi puntuen arteko distantzia zenbat denboran egin duen kalkulatzen du eta horretarako abiaduraren formula basikoa erabiltzen du. Orduan, adibidez, demagun lehenengo radarretik bigarren radarra 500 metrotako distantzia dagoela eta ibilgailuak 30 segundo behar dituela distantzia hori egiteko. Orduan, kalkuluak eginez ikusten dugu batez besteko abiadura 16,67 metro segundukoa dela eta, kilometro orduetara pasatzen, 60 kilometro ordu. Beraz, 50 kilometro orduko abiadura muga badago, adibidez, sistemak ibilgailua abiadura mugatua gainditzen duela detektatuko luke eta, dagokion isuna jarriko luke. Egia da, radar hauek egite dutena da batez besteko abiadura kalkulatu eta ez puntu espezifiko baten abiadura, baina hau ere erabilgarriagoa izan daiteke kasuaren arabera, zeren aurrela, gidariek ezin izango dute radarretik hurbil daudenean frenatu isunak saihesteko. Eta hau izan da dena, espero dut asko gustatu izana edo behintzat zerbait ikasi izana, eta agur!